Poztu zaitezte bihotzez jaunaren bila zabiltzatenok. Jozazue indartzen duen jaunagana, bilatu etengabe haren aurpegia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Aitortzen diot, jainko guzti zahaltsuari, eta zuei ere bai, ene senideoi, pekatu egin dudala, gogapen hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez, bai, pekatari naiz. Horregatik eskatzen diet, Andre Maria Beti Virginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai, ene senideoi, otoitz egin diezaiozuela nere alde, jainko gure jaunari. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Egin dezagun otoitz. Zure bihotzonari humilki otoizka gaude jauna, egizu penitentzia garbiturik eta maitasun egintzek lagundurik, iraun dezagula beti leial zure aginduetan, Pasko jaietarako zintzo presta gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Egun haietan, jaunagonela hitz egin zion Moisesi. Jaitsi zaitez menditik, pegatu egin du zuk Egiptotik ateratako herriak. Berehala okertu dira, nik erakutsi nien bidetik. Urrezko zekor bat egin dute eta gurtu eta opareak eskaintzen dizkiote. Eta esan zute, hau da Israel Egiptotik atera zintuen zure jainkoa. Eta jaunak berriro Moisesi, ikusten dut herri hau lepagogor dela. Utzidazu nere haserrea hoien aurka zutzen, onda ditzaidan. Eta herri handi bat sortuko dut zugandik. Moisesek ordea, honela otoitz egin zion jaunari, bere jangoikoari. Zergaitik zutu behar du, jauna, zure haserreak, indar handiz eta eskusendoz, Egiptotik atera zenuen zure herri honen aurka. Zer esan behar dute Egiptoarrak? Asmo txarrez atera ditu nunbait, mendietan hil eta lurretik eskuta ditzan. Urrutira ezazu zure haserre bizia eta utzi alde batera zure herriari egin diozun zemaia. Gogora itzazu zure zerbitzariak Abraham, Isaac eta Israel, haiei honela zin egin bai zinien zeure buruagatik. Zuen jatorria zeruko izarra gaina ugarituko dut, eta aipatu dizuedan lurralde guzti hau zuen ondorengoei emango diet betiko ondare izan dezaden. Eta damutu zitzaion jaunari bere herriari egin zion zemaiaz. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Oreben zekor bat egin zuten, urre urtuzko iduria jauretsi zuten. Beren aintza zuten truke egin, zekor belar jalearen iduriarekin. Oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Ahaztu ziren salbatu zituen jainkoaz, Egipton ikusgarriak egindakoaz, mirariak kan herrian, harritzekoak itsas gorreian. Oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Galtzear zeuzkan,
Moises hautatua jarri ez balitz haren aurren arteko. Haserrea aldendu zenan, haiek ez zuntzitzeko. Oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Hain maite izan bai du jainkoak mundua, bere seme bakarra eman dio. Ari sinisten dionik, inor galez dadin, baizik betiko bizia izan dezan. Oroi zaitez gutaz jauna, herri hau maite duzunaz. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien judutarrei. Nire alde egingo banu aitormen, nire aitormenak ez luke balioko, baina beste bat da nire alde aitormen egiten duena. Eta badakit, nire alde egiten duen aitormenak balio duela. Bidali zenizkioten zuek mandatariak joani, eta hark aitormen egin zion egiari. Nik ez dut inongo gizonen aitormen beharrik. Zuek salba zaitezten esaten dut hori. Joan, argizuzi piztua eta dizdiratxua zen. Eta zuek alditxo batean, haren argitan postu arte nahi izan duzue. Baina nik badut Joanen aitormena baino hoberik. Aitak betetzeko eman dizkidan ekintzak. Nere egintza hauek egitan didate aitormen. Aitak bidali nauela. Eta ni bidali nauen aitak berak egiten du aitormen ere alde. Zuek ez duzue haitu egundaino haren mintzoa, ez da ikusi ere haren aurpegia, eta haren hitza ez daukazue zuengan. Harek bidali duenari ez bait duzue sinestu. Aztertzen duzue liburu santua, betiko bizia han aurkituko duzuen ustetan. Hori da hain zuzen, nere aldea aitormen egiten duena. Eta hala ere, zuek ez ezuen ere gana etorri nahi, bizia izan dezazuen. Nik aintza ez dut gizonen gandik hartzen, gainera ezagutzen zaituztet, eta badakit jangoikoaren maitasuna ez dagoela zuengan. Ni ere aitaren izenean etorri naiz, eta zuek ez nauzue hartu. Beste bat, bere izenean etorri balitz, ura bai hartuko zenukete. Nola siniz dezakezue zuek, elkarrengandik bai duzue aintza hartzen, eta jangoiko bakarrangandik den aintza ez bai duzue bilatzen? Ez uste izan, nik aitaren aurrean salatuko zaituztedanik. Bada bat, salatuko zaituztena. Zuen itxaropen duzuen Moises. Moisesi sinestuko bazeniote, neri ere sinistuko zenidakete. Nitaz idatzi baitzuen ark, baina haren idatziei sinisten ez badiozue, nola sinistu nere hitzei? Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jangoikoak 10 aginduak eman zizkion Israelgo herriari Moisesen bidez. 10 hitz zoragarri zien, betiko bizirako hitzak, baina gero zeozer grabea gertatu zen. Israel desertuan zegoen, eta bere gidaria eta erreferentzi puntua Moises zen, bere burua. Baina egun batean Moises Sinai mendira joan zen, igo zen, eta ez zen bueltatzen. Egun bat pasazan, beste bat, horrela 40 egun, eta Moises ezan azaltzen. Herria urduritu inzan, eta kezkatu inzan.
nun egongo da Moises, ze izango da guain gutaz, ze izango da gure familitaz, gure etorkizuna. Orduan, Aaroni deitu, Moisesen anaiari deitu, eta urrezko txekor bat egin zuten. Pentsau zuten, segurtasun bat behar dugu zailtasun hontan. Hau izango da gure jangoikoa. Batek pentsa lezake honen aurrean. Oso ondo, baina honek zer ikusi dauka nire bizitzarekin, nirekin. Handia, oso handia. Israel desertuan zeon. Desertua zer da? Desertua leku gogorra da. Janaria lortzea oso zaila da. Ez da ondo lo egiten, goizez beroa handia egiten do, eta gauez hotz ikaragarria. Desertuan ez da inolako segurtasunik. Gaur bizizea, gaur jatekoa daukezu, osasuna, zure ondokok bizidia, gaur bai, baina bihar ez dakizu, bihar igualez. Hoi da desertu neotea. Gu guain pasatzen ari gehan garai hau, ez aldaba desertuko garai bat. Ziurtzat ematen genituen gauza asko, bertan bera joan zaizkigu, segurtasun asko. Ikusten ez den virus txiki batek, mikroskopiko batek, segurtasunek kendu dizkigu, hainbeste segurtasun. Lehen bagenekigun hau, baina virus honek argiago jarri digu aurrean. Gure bizitza ahula dala, hauskorra dala. Gaur osasuna badauket, baina bihar ez dakit. Gaur nire anai-arreba, gurasoak, senar emaztea, bizidia, bihar ez dakit. Egoera hontan aurkitzen da Israel, zailtasun egoera hontan. Eta zer egin zuen Israelek? Ez zuen pazientzia auki. Ez zuen pazientzia auki eta idolo bat sortu zuen. Zer da idolo bat? Gu guztiok, danak, bizitzeko nun baiten oinarri hartu behar daukeu, nun baiten sosteinua hartzen dugu, apoioa egiten dugu. Nik nun edo ze gauzei eskatzen diet bizia eguneroko bizitzan. Gu guztiok zeo zerri edo norbaiti bizitza eskatzen diogu egunero, guri bizia emateko. Zer gidatzen do nere bizia? Batzuntzako erreferentzia puntu hoi, jakinda edoz jakinda, izan daiteke bestek nitaz pintxatzen dutena, edo edertasuna, edo arrakasta, edo beste hainbeste gauza. Gauza hauek bere neurrin onak dia, arazoa da bizia eskatzen diezunean. Arazoa da jangoikoaren lekua hartzen dutenean. Hau izan zan Israelgo herriaren pekatua, basamortuan. Idoloek aintzinean sakrifizioak eskatzen zituzten, baita batzutan giza sakrifizioak. Gaur ere, atzo bezala, idoloek askotan giza sakrifizioak eskatzen dituzte. Pentsa dezagun badagoela jendea oso ona lanean, oso ona, baina agian lanagatik seme-alabak edo bere senarra edo emaztea alde batera uzten dituztenak. Edo telefonoa eta internet, ordenadorea, gauza ona dira, baina nire bizitzako zentrua hartzen badute, importantzia handia hartzen badute, agian nire familiko erlazioak albo batera utziko ditut. Sarinaziok esaten zon, nola jakin dezaket zer dago nire bihotzean, zein da nire jangoikoa.
modu bat badago. Ikusi pixkat, zein izaten den zure azkeneko pentsamendua eguna amaitzean, eta baita lehenengoa, eguna hastean. Garizuma hontan, kuarentena hau, izan dadila graziazko garai bat. Gure bizitzako idolo guztiak entzeko, sasi jainkoak albo batera uzteko, hartu ditzagun bakarradeko une batzuk, egun hauetan, bizitzako galdera importantenak egiteko. Nik baldut idolorik nire bizitzan, nik zerri eskatzen diot bizia, edo norri eskatzen diot bizia. Jangoikoari edo beste zerbaiti. Aita Santuak katekesi batean esaten zuen, eta egia da, idoloek maitasunak kentzen dute gure bizitzatik. Maitatzea galarazten digute. Jangoikoa lagundi ezagula garizuma hontan, gure barnea pixkat hobeto ezagutzen, eta eman dizagula indarra idoloak albo batera uzteko, horrela izan bedi. Senideok, edozein alditan egin behar dugu gotoitz, baina bereziki garizumako egunotan. Eska dezagun kristau herri osoaren alde, Aita Santuaren alde, Gotzaiaren alde, presbitero diakono eta kristau herri osoaren alde, eska dizaiegun jaunari. Eska dezagun egun hauetan hil diren guztien alde, baita bere familiaren alde, eska dizaiegun jaunari. Eska dezagun gaixoen alde, baita berezik eskatuko dugu, helduen egoitzen alde, zailtasun momentu handia pasatzen ari dira, eska dezagun zailtasun hau, garaitzeko indarra eman dizagula jainkoak, eska dizaiegun jaunari. Eska dezagun baita ere gu guztion alde. Jauna gure bihotzari behingoz pekatutik alde egitea eragin diezaiola, eska diezaiegun jaunari. Emaiozu jauna zeure herriari bihotz-bihotzez zugana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker iritsi dezan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxo ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari.
Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Egizu jainko alguztiduna, gure sakrifizio izango den eskaintza honek, indargaitzala beti geure aulerian, eta gorde gaitz guztietatik, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Gorputzaren barauaz, gure grina txarrak ezten dituzu, gure bihotzak jasotzen, eta indarra eta saria ematen, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta potereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspe zagur egiten. Postasun berak bai ditu, zerutar guztiak alkartzen. Onartzazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza bata zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. hiri eta piztu zera lahasunana, zu berriz etorri arte, ordegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztitun horri, Espiritu Santuarekin batean,
ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erreitza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua. Emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Barruan ezarriko diet nere legea eta bihotzean idatziko. Ni haien jainko izango naiz eta haiek nere herri izango dira, dio jaunak. Kristoren gorputza. Amen. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zu gandik urrundu.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentua garbi gaitzala jauna, eta emaiezu zeure zerbitzariei erru guztitik libre gelditzea, kontzientziaren pixu astunaz larri daudenak, zerutar laguntza beteaz, poztu daitezen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Bihar arte, zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna da guzurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu zazugu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.